elgarrete hartu, eta erakutsi mundu guztiari, Euskal Herria badela. Ez dakit, eta euskara badugula, gure hizkuntza ere badugula. Bat berzia gabe ez ditaike bizi. It's
Arzaia, bertsolaria, poeta, gizona berez, mendiko gizona, esan duzu bezala gogorra, baina beti bazuen pentsa molde bat bazuen, biziari, herriari. Eta arek nahi zuen euskarare gure mintzaira ura zela, ura beti aipatzen zuen. Salvador, gainetik euskalduna zen, zinez, ura, bene errotik, odolaren mintzua, baina zinez odola euskalduna zuen. Gizona humila zen, segur. Nik arekin badaukat, mununtaik joan zen 76an, badaukat diferentzia. Adinean, eta nik ez dut ongi ezagutu, entzunuz, Salvador, garrun gaztean itzelarik. Eta hor dion, ikusten duzu hartan, beti enetako ikaragarria zen, bertsolari bat omen duk Urepelen Salvador. Bakarrik gauzat dardeitaran, izan adi eskoltzale, izan adi abertzale, agertadi abertzale. Hori ez dut sekula antziko. Ez hori, lehenbizikorik entzun nuelarik, zerbaitzak Salvador, eta haitzeko matxin. Zetaz, gu baginuen etzen magnetofon horik, etzen jauz, eta guk entzuten ginuelarik berso bat nuen maiti, ez dakit, momentu hartan eta gure buru hau hobea dagoen ez dakit, haren bersoak edo kantuak buruz ikasten gintuen. Oino nahi du horrek biziko laguna.
Andrerik gabe, zonbait mutiko, bizi direnak mendian. Eiek beginez inez konteta, hori bosgarren aldian. Ni badakit, Salvadorek gizon humila izanez, jendea maite zuen bere negurrian, eta egun hori sobera, demorarekin sobera zizaikon beretzat. Ezagutu nuen Salvador, ni gaztean nintzen ez dion, nik 24 urten nituen, ura zendu zelarik. Eta ni 800 lehen hau Salvador kusi nuen bere etxean. Hitzetan hasi nintzen bestaren gainean. Nik aldeinakon, besta ederra izain da, urran 8an, zure omenez. Eta hartan errepostu eman zautan, nahi hau nuke pastia balitz. Hori hoitzen ez, arrasuntzan, nahi hau nuke pastia balitz. Eta burua apaldu zuen, eta ez ginuen gehiago izketa egin bestaren gainean. Ikaragarriko jendea bildu zen, eta han bersoka hasi ziren, eta Salvador fite bete zen, eta bihotzak ez zuen atxiki, eta haintxe mundu datu zen. Izigarria izan zen, bere omenaldi egunean, 56 urtetan, haintxe omendu zen. Intzen, lurrikarat bezala izan zen orduen Ulepelen. Adiskide bat bazen, orotan bioz bera. Nik uste dut, bizi zelaike aipatua zen, gero zendu delaik, ono gehiago aipatia da, Salvador, eta gero ere aipatia izain da. Kanturi ezagutua da, joaiten giren leku guzietan, denetan hori egiten dugu, eta jendeak kontentira eta gurekin kantatzen dute hori denetan ezagutua da. Denetan. Eta hori esker Salvador. Salvador ezagutu da zen, eta hemen gozen, mendiko zen, eta hori Salvador ez dute denboran zuten ezagutzen, sobera. Zer larretan Urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago
Erositako